musikal oparo bat dauka gaurko gonbidatuak, gaztea bada ere, talde eta proiektu ezberdinetan ikusi du, batez ere Audience taldearekin, baita ere kapsularekin, eta 2020an bakarkako deputa egin zuen. Gaurkoan, musikaz eta bestez hitz egiteko, Gaizka Entzuntza daukagu, haupa Gaizka. Haupa, Ane, zer moduz? Ondo, ondo. Abenduan, oker ez banabil, Audience taldeak 20 urte beteko ditu, edo bete zituen markatu. Bai, izan ere gure lehenengo kontzertua izan zen Gernikako Metropol areto mitikoan izan zen 1989ko abenduaren 30an, justo efekto bai. 2000 famoso hori bazirudien mundua bukatuko zala, ezta? Bai. Ta bueno, esan amaitu. Orain arte beintzat aurrera ikusiko dugu. Ta bai, 20 urteko ibilbidea, 8 diska, hainbeste epe, baita ere soinu bandak ere egin dugu pelikulen munduan, eta, bueno, oraindik etorkizuna ere badeko gaurretik. Bai, hainbat proiektutan murgildu da Audience, beste disziplina batzuekin ere. Hala ere, musikaren kiko pasioa, txikitatik? Bai, nik uste torra bantaia izan dugula, adibidez, Audience taldean nik nire nahiarekin jotzen dut, aparte nire kide Ruben, eta Andoni, eta Anderrekin, ba, bueno, nire nahiak eta nik euki dugu etxean horrelako background musikal oso bat, eta disko asko euki dugu, eta bai, batez ere izan direz disko nahiko anglosajoiak, eta nire gurasoek entzun dute asko, Beatlesen oso fanatikoak izan direz, eta batez ere 60garren hamarkadako Inglaterrako musika, The Who, eta Rolling Stones, eta hori asko ezagutu dugu gaztetatik, eta David Bowie, eta Bob Dylan, eta bueno, orduan txikitatik eduki dugu pasio hori, eta txikitatik hasi ginen biok instrumento musikala jotzen, nean aia gitarrarekin hasi izan gaztetik, ni pianoarekin hasi ginen, hori da, eta bata besteari hasi ginen, berak niri gitarra irakatsi zidan, nik berari apur bat pianoa, horren biak bukatu dugu, instrumentu ezberdinak jotzen. Bai, biolinea jotzen ere ikusi dugu, eta... Bai, eta pedalestilla, oso instrumento amerikanoa, eta bai, urteak aurrera joan ala, biok aukeratu dugu, instrumentu berriak ikastea, eta horrela, gure soinuari aberastasun apur bat eman, ez da. Aipatu bezala Audience, 20 urteko ibilbidea bete du, eta bueno, musika zaletasun horretatik ez dakit datorren ere Audiencek ekarri duen soinua, ez? Ez dakit Euskal Herrian eskaren hain ohitutak egon olako bertuko talde batek olako musika egitea. Ez dakit zuek nola bizi izan duzuen hori, barrutik? Guzti zuen lekua egin duzuela? Ni pentsatzen dut badeko gula horrelako idiosinkrasia berezi bat, baina saia egin zaigu baita ere 20 urte hauetan publikoari komunikatzea, zen badeko guz horrelako ezaugarri batzuk nahiko bereziak, ezta? Orokorrean ingeles ezabesten daben euskal taldeak beste perfil bat egiten dute, eta gero jentea gure gano horbiltzen denean, ikusten dugu gure artean euskeraz hitz egiten dugula. Agian euskeraz abesten duten talde batzuk, baino gehiago egiten dugu euskera gure artean, baita ere gure teknikariekin eta gure ingurua oso euskalduna da, eta gure erabaki estetikoa edo gure influentzi musikalek eraginda, ingeles hautatu genuen gure hizkuntza nagusi bezala, ez da, baita ere ingelesa apur bat dominatzen dugulako, ez da horrelako erabaki bat, ez dugu edozer esaten, ez da. Ni pentsatzen dut baita ere pausu garrantzitsu bat izan zala horre, bide utzekin hasi ginenean diskoak kaleratzen, hurbildu ginela apur bat euskal entzulegora, eta batez ere baita ere nik nabaritu nuen, barrutik behintzat, amerikanoak entzoinu bandea inki euki genuenean, ja amerikanoak ustartzen dabelez gure atal hori, ez da? Alde batetik euskalduna izatea, baina euskaldunak Ameriketan, ez da? Hor, pentsatzen dut oso ondo enkajatu genuela, eta agian urruneko ikusten ziguten entzulego bat, agian urbildu zen gure gana, eta identifikatu zen agian Audience, euskal talde bezala. Ez tonei, ez da bai da horretan saltu, horrekin oso luzada, baina bai sentitu dut hortik aurrera, bagian onarpen gehiago euskal kulturaren mundutik, gu ere hasieran egia da, asko joaten ginela Madrilera, Bartzelonara, diskak kaleratzen genituen, hori da, Radio 3-eko konkursoa irabazi genuen, eta bai, estatu mailan eduki genuen horrelako errekonozimentu bat, eta horrek agian urrundu egin zigun hemengo publikotik. Barrutik horrela sentitu du, baina gian kanpotik entzuten ari den jenteak beste modu baten ikusi du bere evoluzioa, ez da? Hala ere, aipatu dituzu instrumentuak ezberdin horiek, ez? Audiencek ere ekarri du beste soinu bat, esango nuke. Bai, estilo aldetik edenik, bueno, ikusten dut evoluzio bat egon dala, baina garai horretan amerikanoaken eta bar, bai hartu genuen klitxe bat horrelako euskal country taldea bezala, ez dakit dan guztiz, zehatza, guztiz egia, gu beti konsideratu izan gara rock talde bat irekia, segure soinua beti gitarretan, bateria, bajuan oinarritzen da, ezta? Beste instrumentu guztiak lagundu egiten dozku, jantzi egiten dabe gure musika, kolorez berdinak emoten dotzoz, baina, bueno,
badakizu zer gertatzen da klitxeekin, nire adibidez klitxe hori gustatu egiten zait. Badakit ez dela guzti segia, baina esplotatu behar dutenean gainaz esplotatzeko, eta klitxe horrek dekon indarra apur bat ikusten dut. Beraz, ez tozte desagradatzen dira esan. Urteek pasatu alain beste klitxe eta hain beste kategoria ezberdinetan sartu dozkue, ba, ez tozte la molestatzen eta batzutan ba, esplotatzeko edo aprobatxatu gaitezke horretaz. Ez, gustatzen zait. Talde az diardun dugu, baina aipatu bezala, aurreko urtean, edo 2019 bukaeran, bakarkako debuta egin zenuen, Gaizka? Bai, 2019 urrian kaleratu naben ere bakarkako lehenengo diskoa, ia esan grabatu naben 2016an. Eta harremana da, lehen komentatu duzu nola kapsula taldearekin ere ibilina zen. Eta bueno, garai horretan ibili nintzen kapsularekin, ba, toki ezberdin askotan joten, Frantzian asko jo genuen, estatu batu edara joan ginen Austinera saudua izaudu de festivalera, eta oso esperientzionak ukin dituen, harreman oso nalandu dut kapsulako Martinekin, eta egoera hori aprobetsatuz, Martinek hemen Bilbon estudio txiki bat dekoles, ba, komentatu nion, abesti batzun dituela, eta ia zehiru ditzen zitzaion, ba, beratanik grabatza. Eta bueno, nola sentitu zara, taldekide lagunek alboan eukibarik? Ba, egia esaten badotu diskoak aleratzerak orduan eukidote zer resistentzia asko. Eta niretzat bai izan da jauzi bat, ba, diskoan nire izena jartzea eta orkestra. Izan ere esaten dutzen bezala, ba, 2016an grabatu neban, eta 2019an kaleratu dut. Beraz, eukidote etxean gordeta, hiru urte. Alde batetik hori gertatu da, ze audientze kaleratu genuen Isla diskoa, Kuban grabatu genuena, eta ez nuen nahi urte berdinean bi disko kaleratu, ez nuen nahi horrelako pelea bat sortu, eta ez daukat gaitasuna ez da ere, bi diska kaleratu eta biak aurkeztu, biak promozionatu eta biei ba, merezi duten mimoa eman. Ez da? Baina beste faktore bat egin zidana 2019 artez publikatu izan zen, nire barruko beldurrak. Esaten duzun mudan, aurrera pausua motea, eta azkenean, talde bat dekozunean, ba, kritika txar bat hobeto asumitzen duzu, ze talde bat gara, claro. Baten zara talde bat, begiratu nek zelako kritika txar egin dizku, baina guk ba, gu ere kritikatuko dugu bera, eta ekipoan gauz, ez da, baina bueno, bakarrik asumitza horrelako gauzak, ba, bai, agian egonaz oso adi, lehengo kronikak eta kritikak nire dizkarenak, bai, oso adi bilinaz, eta apur bat urduritasuna, bai. Eta eszenatokira ere bakarrik igotzerako orduan, ba, baita ere eukitu, lezu, urduritasunak. Hala ere, eszenatokira igotzearena, nahiz eta bakarrik joan, bueno, guzti izan kas gora geratu da, bizi dugun egoerarekin, ez? Bai, bai. Segur asko, asmoa bazela gehiago aritzea, ez? Bai, izan ere, ba, erratzen ezpanaz martxoaren 11an ja etxeratu gintuzten, ez da, ja, konfinamentu hasi izan martxoaren 11an, eta nik egun horretan naukan Plateroenan kontzertu bat. Gero, pentsatzen dut, apirila edo martxoa bukaeran zan, Oñatiko beratu jaialdi, aurre ere kontzertuan neukan, eta bertan bera geratu zan guztia. Eta bueno, ba, post-konfinamentu garai honetan non ekimen kulturalak badakit horrela usela promotore batzuk kriston lan egiten eta saiatzen kultura apur bat aurrera eramaten, ba, bai, orain badekotez data batzuk hor, baina baita ere data hauek aldatu egin diez asko. Hau da, data bat eukiten dut, bat batean kontzertu hori ezin da eman, eta beraz, ba, esfortzu handirarekin eta bar, ba, gauzak aurreratzen eta kontzertuak egiten saiatzen, ez da? Eta musikari moduen nola ikusten ari zara, ez? Bueno, ba, musikariak eta kulturak ere bizitzen ari den ezintasun guzti hau. Bueno, lehenengo argi utzi nahi dut, musikari esaten duzunean, profesional bezala nienaz musikari, ez da? Nire bizitzako parte garrantzitsu bat da, aspekto vital bat da niretzako, eta jadaniko gehi urtetan, ba, nire pertsonalitatearen oso parte garrantzitsu bat da. Edozein kasutan ba, ez naz profesionalki musikara bideratzen, eta orduan pentsatzen dut, ba, galdera agian nire erantzuna, ba, nahi dut interpretatzea era horretan, ez da? Zer, musikari profesional bezala horren dependentzia dukiko banua, badakit egoera niretzako izango zala oso latza, ez da? Alde batetik, ba, egoera ikusten dut oso latza dela, eta ni beti sentitzen naz, ba, urteetan zehar egin duguz lagun asko direla profesionalak musikarenak, eta erabaki dutena lana utzi, eta aritzen direla, ba, hainbeste taldetan, bai diutzen, dekogu ez dakit, adibide bezala jarriko Joseba Irazoki, ez da? Ba, bera, hainbeste taldetan aritzen da, bakarka, eta, bueno, ba, edo nire kapsulako lagunak, baita ere, aritu naz beraiek unuerte asko, eta badaki beraiek musikaz bizi direla. Orduan, ba, ni batez ere beraietaz asko pentsatzen dut, eta jo, egoera oso latza. Bestalde, ba, joan naz, emondotez kontzertu batzuk, pasadan, orain dela aste batzuk eman nuen Plateruenan kontzertua, bueno, ni gustora sentitu naso holtzan, baina ikustea publikoa maskariarekin eta dausen murrizpen guztiekin, azkenean kontzertuak badeko
oso aspektu sozial bat, ez da? Bai, aspektu sozial hori guztiz galdu da. Eta beste alde batetik nik ustot estilo batzuei eragin diela beste batzuei baino gehiago. Bai. Nik ustot rock gogorra, edo ez dakit, ba, musika teknoa, dantza egiteko dena, edo musika fisiko bat, dela, aspektu fisikoa garrantzia dekona, jebia, burua mugitzeko musika edo horrelakoak, ustot oso kaltetuta sentitu direla, eta gehian orain, gehiago gai jentzen ari da, kantautore bat, ez da? Hori eserita ikustea, ba, letra aditu zere egiten daben, beste mota bateko kontzertua, ja, gaueko ambienteaz ez dugu itzen, gaueko ja imposible da, ez da. Gero publiko bezala ere sentitu dut, ez da, publiko bezala kontzertu batzuetara joan naz, eta niretzako publiko bezala, ba, arraroa baita, ez da, badago horre da, antzespen bat bezalakoa da, ez da, nahi dugu hau izatea lehen bezala, eta ezin dugu lortu. Nik aktuatuko dut publikoa banintz bezala, zuk egin dena, eta da... Ze musika energia da. Nahi, guztiz. Ez? Guztiz. Orduan, bueno, adaptatu beharko gara, baina. Ja, streamingaren, adibidez, streamingaren ikusi dute zen kontzertak, ez dut bat ere gozatu. Hori ja, nire ustez ja, hori, da pausu bat, ez dakit emango den, agian teknologiak beti... sorpresak ematen ditu, eta etorkizunean segertatuko den jakitea zaila da, baina... Pena handia emango litzate, emango lirake, ba, pausu hori emote mara, ez da transizio hori, batean musika zuzenean streamingan izatea. Hori ez da zuzenean da zure aurrean egotea. Aipatu duzu, musika pasioa dela, baina beste lanbide bat duzula irakaslea zara, eta horren inguruan ere jardun nahi dugu, izan ere hor bai ustartu zenituen, batez ere zure azkenen tesian, ustartu zenituen bi pasio, ikasten ari zinena, eta musika, egin zenuen azterketa musikaren industria bizitzen ari zen eraldaketan. Badakit 2016koa dela, baina, bueno, aspektu batzuk segurrezko oraindik ere gaur egun balio dute, ez? Bai, hori da. Ni unibertsitateko irakaslea naz, eta, bueno, ba, doktorego tesia egiterak orduan, globalizazioaren inguruan, eta teknologia berrien duten eragina, eta bar, gogoratzen dut irakasgai batzutan hori aztertu genuela, eta nik, ba, pentsatu nuen, nik zer aportatu diesa jokete unibertsitateari. Ba, bueno, ba, pentsatu nuen, ba, musikaren industria, digitalizazioarekin eta teknologiarekin, ba, dagoela horrelako paradigma berri batean, ez da? Bai, hor bai zegoen, diskoen, salmenten, jeitxiera... Bai, hori da, hori da. Amildu egin da. Bai, denok ikusi dugu euskarri fizikoak nola Spotify erantzko modelu erantzko edo streamingaren modelu erantzko transizio bat eman da. Torduan nik, 2016 tesian, apur bat, argudiatzen deban, teknologia digital berri hauek eragin dutela musikaren industriaren paradigma berri bat, eta paradigma berri honetan, batez ere online ereduak gaientzen ari direla euskarri fizikoen kontra, baina bueno, gaur egun ikusita pentsatzen dut, paradigma berri hau, pandemia gorain beste paradigma berri bat ekarri gehu, eta pentsatzen dut, ikusiko dugu nola garatzen da, baina behintzat, uste dut orain ere tesia, apur bat sarkituta garatu dela, ezta? Orain kulturak behar deuz beste argudio batzuk eta beste egoera berri batean aurkitzen gara. Hor tesian bazegoen ataltxo bat aztertzen zenuena musikaren ekoizpena, eta hor bai egon da azken urteetan, eta hori agian ez da aldatuko, ez? Aukera gehiago egon dela diskoa grabatzeko kalitate honean, izan ere, lehen irudolau estudio egongo zirelako, ez da egitzen bat Euskal Herrian, baina ez askorik, eta gaur egun badakigu hori ere errezagoa dela, ez? Eta kalitate... Bai, hori da, banukan atal bat, zeren izan ere... Hor konferentzi baten orkestu nuen paper bat zan, eta paper horretan hitz egin zen autoekoizpenaz. Eta nik batez ere aztertu naben, Euskal Herrian autoekoizpenak izan dako eragina. Izan ere hor, publikatzen direz, Euskal Herrian urtean editatzen diren diska guztiak, eta baita ere entzunek eta Erezbilen artean eta egiten dabe hor, sailkatu egiten dituzte autoekoizpenak, ekoiztetxeak, eta, bueno, ikusten da, zenbaki ikusten da autoekoizpenak gora egin duen. Alde batetik zuk esaten duzun duan, zeren musika grabatzeko teknologiak, audioari lotutako teknologiak, merketu egin direz. Merketze horren ondorioz, zuk esaten duzun duan, home studio gerota gehiago egin direz. Baina ezke baita ere, finantzapen alortzerako orduan, crowdfunding bezalako plataformak sortu direz, gerota eragin gehiago dekie, beraz, finantzak eta erloan ere bide berriak egin direz. Eta baita ere, gaur egun agian, zure diska dendatan egotea agian zaila da, baina gaur egun sare sozialen bidez promozionatu dezakezu. Beraz, gaur egun dau kontestu bat sare sozialen bidez, audioteknologien merketzearen bidez, autoekoizpena indartzen da bela. Hor, beste hausnarketa bat ez dakit ezien landu zenuen, ekoizpena gora, baina gero ere hartzailearen heltzeko
zailagoa. Noski baietz, noski baietz. Hor musikaria dugu, ere bai, berrasmatu egin du, ez? Bai, bere... esaten zuen, Herbert Simon da, ekonomiako Nobel saria, eta berak esaten zuen, abundantzia de información genera pobreza de atención. Eta pentsatzen dut horrek esparru askotan daukala, bai, gaur bai, egun bai. Kulturaz gozatzeko edo kultura kontsumitzeko dagoen ohitura nagusia da segundo batzuk entzun edo ikusi edo zertaz, eta espaiz pasaigu gustatzen, ba, kalera, eta gaur egun ere diskoek gerotak abesti gutxiago dekiez. Bai. Lehen disko bat amarra abesti baino gutxiagoa, esan disko bat, espaziren abesti oso... Single bat, hori, agian, maia promoziorako. Hori da, hori da, agian disko psikodeliko bat, bai. Zeinetan abesti guztiak amarra minuto irauten zuten, baina gaur egun formatu txikia sortziko, izan ere nire diskoa ere bat talde barik sortzikoa da. Sortzi. Nirean sortzi, baina ikusten dut, ba, gaur egun kaleratu diren disko asko, bai. Formatu txikia jarraitzen dutela, zeren publikoak ez dauka atentzioa mantentzeko olako gaitasun handirik. Gaur egun, eta... Publikoak agian galdu du ohitura diskoa osorik entzuteko ere, bai, ez? Hori bai, somatuko duzu ezuek ere, ez? Bai, bai, izan ere singelen merkatura itzuli gara, ezta? Bai, bai, bai. 60garren hamarkadan eta 40garren hamarkadan singela zan produktu nagusia, 60garren hamarkadan Sgt. Pepper's eta horrelako disko kontzeptualek egin zuten LP-a izatea gure formato nagusia, baina gaur egun sareetan, ba, pentsatzen dut berriro singlera itzuli garela edo playlistetara. Zagit oso. Bai, bai. Eta algoritmoetara, ez? Hori da, hori da. Streamingari erreparatuta, hor ere, ze punturaino musikariak daki, ez dakit entzuna den, ez den entzuna, hor ere, ari bat edo galtzen da, ez dakit? Bueno, adibidez, nik esango dutzut, ez dotela musika kontsumitzen streamingen. Eta zentzu horretan, naiz eta teknologiari buruz egin duten tesi bat, eta teknologiak nola eragiten dion musikaren ekonomiari, ni teknologia berriekin oso traketzen naso orokorrean. Eta entzuten dut, gehien bat, viniloa eta CD-a ez diren soporteak. Edo zein kasutan, ba, adibidez, orain dela gutxia egin dut Spotifyen kontu bat doakoa, ez da, publizitatea. Eta kurioso egin zaiz, inoiz ez dut begiratu kuriositatezia audienz taldeak ia zenbat entzule, eta hola, inoiz ez dut begiratu, eta papatean ba, begiratu dut, eta kurioso iruditu zaiz, Spotifyek esaten dutzu, abesti bakoitza zenbat aldiz entzun dan. Bai. Eta zenbat entzule dituzu, eta arraroa egiten zait hori ikustea. Arraroa egiten zait ikustea. Bestetik ere, bazegoen beste atal bat, eta hori ego, agian ez Euskal Herriera begira musika industria berez, ez? Bai. Eta hor, aipatzen zenuen, bueno, irakurrien dugu elkarrizketaren batean, musika industrian, ba, hiru edo lau enpresa direla dena mugitzen dutenak. Bai, musikaren industria da oso, oso kontzentratuta dagoen industria bat, eta da oligopolio bat. Eta kuriosoa da, bueno, tesiat egiteak prozesu luzea da, ez da. Niri zazpi urte, zortzi urte, eraman nuen tesi egiten, denpora osoan irakaskuntzan eta klaseak ematen, baina tesi egiten baita. Eta gogoratzen dut, tesi egiten hasi nintzanean, irakur, artikulo zientifikoak eta irakurtzen, ba, musikaren industrian zeuden sei major, sei enpresa nagusi dominatzen zutena merkatuaren 80%. Zer esan dute horrek? Mundukoa. Bai, munduan saltzen diren diskoen 80% dela sei zigilu hauetako baten bat. Gainera kuriosoa da zeren zigilu hoiek edo enpresa nagusi hauek gehienetan ez direz musikan hasi diren enpresak. Mm-hmm. Adibidez, hoietako bat da Warner. Warner anaiak zinemaren munduan hasi ziren, baina gero nahi zuten ez lortu musika sartu zenea zinemara, nahi zuten beraien pelikulen egile eskubideak musika beraiek nahi zuten kontrolatu hori. Orduan, ireki zuten edizio musikal bat, eta Warneroren da musikaren multinazional handietako bat. Berdina gertatzen da baita ere Sonyrekin. Sony da elektronikako enpresa nagusia, baina Sonyk zer egin zuen, inventatu zuen CD-a, 82an. Beraz, CD-a inventatu zuen, eta bera da, euskarri nagusia egin zuena, eta beraz, ba, disketxa bihurtu zen baita ere, eta Sony da horietako bat. Ze gertatu da azken urte hauetan, ba, enpresa nagusiekin gertatzen da bezala, eman direla dinamikak batak bestea sanpatu da bela. Eta orduan, ba, begira, tesia hasi nintzenean, sei enpresa handi zeuden. Deitzen ziren, The Big Six. Mm-hmm. Gero, bost zeuden, ze batek bestea sanpatu zuen. Bai. Gero, lau ziren, The Big Four. Eta azkenengo mugimendua izan zen, ez dugu goratzen dondo, eran tesia dekote apur bat azuta, baina Universalek eta Warnerren artean erosi zuten EMI. EMI dezala, Europako multinazional bakarra. Bai. Europako bakarra zan, lau handi horietatik. Eta bere ganatu zuten Universal eta Sonyren artean, eta Warnerren artean parkatu, eta orain hiru multinazional nagusi dauz. Horrek ustean. Warner, Universal eta Sony. Eta horiek mugitzen dute. Horiek dominatzen dute musikaren salmenta eta streamingaren eta musikaren negozioaren 80%. Eta beste 120 guztia
bada, musika independientearen zigilua osatzen duten hainbeste disketxe txiki. Baita ere esan behar dut, diskagintzaren industriaren egitura kuriosoa bat, ordean, Sony-ri buruz hitz egiten dagoenean, Sonyk dekoz subseio asko. Gai. Adibidez, Espainian gertatu zen, subterfuge zigilu independientea, Doberren arrakastarekin. Bakin, bai, bai, ba, bai. Uste dut, Warnerrek sanpatu egin zuela. Beraz, adibidez, orain subterfuge multinazional baten. Hori da, beraz, ez da enpresa independiente bat. Beraz, bere salmenta baitare kontatzen da, Warnerren salmenta bat bezala. Beraz, disketxe independienteak arrakasta daukatenean, pentsatzen da baita ere gertatu zela Creation Records, Inglaterran. Izan zela Primal Scream, Oasis, bai? Happy Mondays, Jesus and Mary Chain, eta talde guzti horiek zeuden Creation Recordsen, izan zen zigilu independiente bat arrakasta dauki zuena, baina, ba, sanpatua izan zen multinazional baten gandik. Orduan, da egitura vertikal bat, bai, eta da kriston oligopolioa. Bai. Gertatzen den honekin nahi dut esan, beste alor enpresarial batzuetan gertatzen den berdina, ez? Bai. Osea, dinot, hori ere aztertu zenuen. Bai, bai, noski da, beste sektore batzuetan, eta baita ere hori gertatzen da kulturaren sektore askotan. Zineman ere, ba, zinemako produkzio independientea da negozioaren emaitzen bai, oso tarte txiki bat, ez da? Eta zinemaren munduan ere, ba, oso oligopolio handia da. Esan bezala, 2016koa da, haien bai, berrikusi edo ikusi behar zer, zer bai, nora noski, doan, ez? Noski baiet, noski baiet. Bueltaten gaitezen audien zera lehen komentatu duzu, ez? 2017an, Kubara joan zinetela, Isla diskoa bertan grabatuta, eta gogoan dut, aurkezpenean egon ginela, eta bueno, lehenengo aldiz, entzun genuen audien euskaraz kantatzen. Bai. Eta aurkezpenean, esan zenuen, eta oraindik gordeta dut buruan, zaila egiten zitzaizula gauza batzuk euskaraz kantatzea. Eta deigarri egin zitzaidan. Mm-hmm. Bai, orokorrean musika ingelesez entzun dutenez, eta gero abesterako orduan eta gitarra altzerakoan beti lehengo esaldiak ingelesez ateratzen zaizkidanez, gero euskeraz abesterako orduan lenguaia berri bat bezala aurkitu behar dut. Bestalde badau beste elementu bat niretzako ingelesez abesten dutenean, pertsonaia bat sortzen dutela. Hau da, niretzako ez da berdina, eszenariora igo, eta esatea I love you, agian sentitzen az esaldi horretatik urrun, bai, beste hizkuntza baten esaten dutenez, eta gainera badakit jenteak ez toztela ulertzen, edo esatea eszenatokian maite zaitut. Niretzat oso ezberdina da, eta indar ezberdina deko. Eta hori baita ere, oso ondo neurtu nahi dut, zeren horrek badeko bere beste aldea, dala, ni kontzertu baten ingelesez abesten dutenean, badakit jenteak ez toztela ulertzen. Horda, ni badakit ezin nazela publikoaren gana heldu, agian anari heltzen den moduan, zeren anarik esaldi bat esaten da benen ez da bakarrik musika, musika gindarran diadeko, baina bai, hitzek batzutan baita ere bai, bai, saltzen bai, jatuz barruan, ez da? Horda, nik badakit hori ezin dutela lortu, ingelesez abesten, behintzat, daukagun publikoarekin, ez da Euskal Herrian, beraz, ba bai, hizkuntzaldetik da eztabaide bat nire buruarekin asko. Zure buruarekin, ez? Bueno, aipatu dugu Isla, baina Audience, naiz eta gaizkak atera duen disko bakarka, Audience ez da geldi egon, eta diskoa grabatu duzu, hortan zabiltzate, ez? Bai, hortan gabiltza, atzo bukatu genuen, bai, beira, hortan gabiltza, bai. Pasan urtean hasi gendu, abenduan, eta genukan beste proiektu bat apirilerako, proiektu oso potoloa zan, beraz diskoa apur bat aparkatuta utzi genuen, eta azkenan ez bata ez beste. Ez da, pandemiak egia esan, zapustu dozko imaginatzen dut beste hainbeste jenteri bezala. Ez da? Baina bai, apirilean genukan oso proiektu interesgarri bat, oso potentea zana, oso antzeslan guk gogo asko geneuzkan, ekipo kriston ona geneukan antzeslan hori egiteko, eta bueno, etorko da, etorko da agian, ez? Espero dut, bai, espero dut momentu ere matenia proiektu hori berri hori hartzen dugun. Eta hor geneukan baita ere, abenduan hasi genuen diska, erdizka, eta ba, ez proiektu bata, ez beste azkenean. Eta orain, gabon hauetan baitzuli gara, eta pasan urtean erdizka utzi genuen diska, ba, amaitu, osotu egin dugu, ta, eta... Eta ez abenturatan sartzen zen da aur, disko berrian audienz? Aurrokoan Kuba, badakit... Ez, oraingoan kakirekin grabatu dugu, batu, eta oraingoan Euskal Herrian, Euskal Herrian egin dugu, eta bai, en el sitio de confort. Bai. Eta, zaterik, zer ekarriko duen, edo... Bueno, guk alde batetik musika komposatzea eta grabatzea da guretzako horrelako aspektu vital bat, eta egiten dugu pentsatu barik noiz kaleratuko dugu nola tabak, beraz? Egia esan oraintza irreflexio horretan gauz. Zeren pandemiaren egoera hau, ba, audientzen idiosinkrasiaren itzat, da nahiko krudela. Da nahiko krudela, eta orduan
Ba, naiz eta grabatu dugun eta guk gure sare sozialen bidez, ba bideo txiki bat eskegi dugun, ta gustot gure jarraitzaileek edo jarraitzen dozkuenak badakite horretan ibili garela. Oraindik ez nasa usartzen esatera zer, noiz kaleratuko dan, zein forma izango duen eta bak. Beraz, naiz eta musika konposatu dugu eta grabatu dugu eta material asko daukagu eta oso pozik nago emaitzarekin. Oraindik ez nasa usartzen, esatera noiz kaleratuko dan eta zein forma izango duen. Oraindik erabaki asko dugu sartzeko. Bueno, gogoz geratzen gara etorko da. Eta, hala ere, beste proiektu batean ere ibili zarete, ez? Irungo Harrera sarearekin, bai. Guztiz diferentea, baina, bueno, hauen bai. Zere, ez? Bai, hori da. Proiektu hori sortzen da, bai, Irungo Udala, Irungo Harrera sarea, baita ere, AFI, dala Irungo Argazkilari elkartea, eta gu baita ere. Baita ere guk inplikatu genuen proiektuan Beatriz Sánchez. Beatriz Sánchezek bideoaren munduan ibiltzen da. Eta bueno, ba, guztien artean sortu dugu horrelako pieza multidisziplinar bat, eta orain dela gutxi ba, baita ere kaleratu genuen eta eskaini genuen gure lan guztionen emaitza. Emaitza da bideo bat Beatriz Sánchezek zuzenduta, zeinetan guk musika jarri diogun, eta Irungo argazkilari elkarteak egin dituen argazkietan oinarritu da bideoklipa, eta bueno, badanok historia eman komun baten gainean egin dugu historia hau. Badakit, ba, Irunen badagoela esposizio bat, obra honen inguruan, non bideoa proiektatzen den etengabe, musika entzun gai dagoen. Sarean eta, ere bada bai, ikusterik, ez? Hori da, hori da. Bai. Eta bueno, espero dugu ia zabalkundea dekon proiektu honek, ezta? Bueno, eta esperoan geratuko gara gaizka audienz berriro ere oholtzan ikusteko. Jo, nire kotez kriston gogoak. Bai, ez? Ja, bai, kriston gogoak. Naiz eta publikoa maskariarekin, eserita, edoena dalakoa, baina bai, gogoekin izan atokitara itzultzeko. Bueno, ba, gogoekin ere geratuko gara entzuleak. Gaizka, plazer bat izan da, agortu egin zaigu denbora, eskerrik asko. Oso, ondo, plazer bat, eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan, eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap, irakurri, ukitu, ikusi, entzun.